Aritza Baroa, Bermeoko alkateak, Leire Egiarte, Bermeo Tuna World Capital elkarteko ordezkariak eta Bego Gangoiti turismo arduradunak Bermeo bizi ekimena aurkeztu dute. Bermeok itsasoarekin lotuta duen ondarea balioan jartzeko egitasmoa da Bermeo bizi, udari eta turismoari begira. Ekintza nagusiak 6 izango dira. Gaztelugatxeko Donienera bizitak eta arrantzarekin Donienek San Juanek duen loturaren hitzaldiak, Arrain kontserbetara bizitak, Bermeoko arrantzale kofradia bizitatzeko aukera, arrantzaleen museoa bizitatu eta atunarekin erlazionatutako bizitak gidatu bereziak bertan, ibilaldiak itsasontzietan eta herriko 20 tabernetan Bermeo Tuna Pintxo Tour delakoa. Gainera, ekintzetan parte hartzeko ez da izango beharrezkoa gutxiengo pertsona kopurua. Egize da, ekimen hau eskaintza edo ekimen desbardinekaz jositze datorren eskaintza bateratu bat dela eta Bermeo Tuna World Capital eta Bermeoko udaleak aman komunien dakun helburu nagusizegaz bat eitzen dauen ekimena dela Bermeo bizi. Azken baten gure helburu nagusize edo gure oinarrizen bai elkartien oinarrizen eta bai udalonen helburu nagusizen oinarrizen dauen idei da itxosuegaz eta arrantziegaz zuzenien loturiko bermiotarron nortasune, bermiotarron bizimodue eta bermiotarrok dakun eitzeko formak balizuen imitzie. Hau da, izan garana, gaur egun garana eta dakune eta okintzune oinarritzet hartute mundure zabaldutie eta ezetuten emotire. Eta helburu horregaz bat eitzen dau gaur hemen aurkezten dugun Bermeo bizi izeneko eskaintza honek. Era berien, gure helburu nagusizekaz bat eitzen dauen oinarrize kontuten hartute sortu dugun eskaintza honek beste estrategi batzukaz edota beste lan hildo batzukaz bat eitzen dau. Ze azken baten Urdaibaireko preparaten gauzen turismo jasangarrireko Europako kartiegaz bat eitzen du. Bat eitzen du ekoturismoe bultzatuten dalakon. Eta hori gitzi balitz beste lan lerro batzukaz bai alineeta datorren egitasmoe da gaur hemen aurkeztuten dune. Alde batetik Bilbao Bizkaia marketing planagaz bat eintze datorrelakon eta beste alde batetik Basketurren Euskal Kostalderako plangintziegaz bat eitzen dulakon. Orduen, Bermeo Tuna World Capitalen helburuek, Bermeoko udalan helburuek eta gure inguruen sortute dauzen estrategizekaz bat eintze datorren eskaintzia aurkeztuten gatoz Bermeo bizi izeneko eskaintza honek. Ekimenan beran izenak argi eta garbi esaten dau. Bermeo bizi. Datorrenak geure herrize bizitzie bilatuten dauelakon. Eta guk argi daku, Bermeo bizi gure dauenak, argi okin bidau baitze Bermeo ingurumena, Bermeo paisaia eta Bermeo kulturalki aberatza dala, Bermeo arrantzie dala, Bermeo atune dala, Bermeo itxosue dala. Eta bide honetatik, gaur hemen aurkeztuten dugun Bermeo bizi ekimen bateratu honetan, honek elementu guztizekaz zuzenien loturiko eskaintzak aurkeztuko doguz. Gaztelugatxe eta geure inguruek, arrain konserba lantegizetara bizitzek, kofradire bizitzek, arrantzalien museora bizitzek, itsasbidaiak, geure produktuekaz geure herriko establezimientuetan gozateko aukerak. Ni gaur Bermeoko udalan izenien eta Bermeo Tuna World Capitalegaz alkarlanien egindako egitasmo hau aurkezten dugun honetan, Bermeo ezetu, geure izaeriez, produktuez eta inguruniez gozatu gure dauien guztizek gonbidatu gudotez benetan eskaintza interesgarri hau ezetutera eta aktiboki parte hartutera. Bermeo Tuna World Capital aldetik, esan elkartien aldarrikatuten dugun moduen, Bermeo garala atunen sektorien erreferentzizko herri bat, ezta? Eta hori da, guk gure dugune, aritzek esan dagoen moduen, balizuen emon, aldogun eremu guztizetan, eta zeitzik ez, turismo egaz relazionata dauzenatan, bai. Bermeo bizi ekintzigaz ikusi du zelan aldogun egin beti egiten dugu zen gauzek, ze azkanien Bermeo eta Bermeon egiten dizen aktibidadiek arrantzagaz eta itzozuegaz dauz lotuten nahi eta nahi ez, uste dugu hori balizun imini behar dela eta honegaz baukera oso nahi ikusi dugu balizun imintzeko eta ganera hori jentieri erakusteko.
Horren artien, gazteleguatzeko bizitak, kofradiera, hori gero zehaztuko dau begok, ikusi dugu zelan Bermion daukagun balizue aldo gulemon ezagutzera, era ludiko batez, turismoeri zuzendute, ezta? Bermion, esan dugu garala atunen hiriburue, atunen mundoko hiriburue. Da zeitzik, batez be gure tradizio historiko egaitzik. Zeitzik, dakogulakon, impacto ekonomiko eta sozial oso handezera egiten dauelakon atunen eta konserban sektoriek herrizen. Da hori zetako, dakogulakon alturako flota izugarrize 50 barko gaz, bajurako ebe bai 25 gaz, dakogu fabrika konserberak izen internazionala gaz, eta hori dana balizuen jartzie, benetan ezinbesteku da orain gauzen puntuen, eta Bermeotuna World Capitale gaz ganera azpimarratu gure dugun guztionetarako. Eta bebai zetako, garalakon referentiek jasangarritasunien, jasangarritasuneko praktiketan arrantzan. Beraz, hori da batez be Bermeotunagaz balizuen jarri behar dugune, jentiek horren kontzientzia izan behar dau, eta bebai zakin, emetik datozela mundu guztiko tuni duen 10% harrapaketak. Orduen hori dana ezagutzera eman behar dugu. Eta uste dugu, programa kompleto guzti honegaz, ganera, era ludiko batez ezagutzera emoti ez gain, bai kanpora begire, turismori begire, bai uste dugu aukera oso garrantzitsua dela herritarrentzako bai ezagutzeko bai Bermeotuna World Capital eta bai hemendako guzen ekintzek eta zelan bizi eurek bai gehiz hau herrize eta herrizek eskaintzen dauzen aukerak. Orduen, urtengo ekintza hau egongo da martxan uztaien eta abuztuen zehar, bale? Eta, hau badoten, imini, antizen. Bale, egongo da, amante uztaien eta abuztuen. Eta saiatu garana da, normalien gauzek dauzenak pasaten Bermion, kontzarbak ikustige edo bizitak idatuk itzen museuen eta barrekuek, normalien talde izuzen dute goten diren gauzek izaten diez. Eta topaten ginen arazo bategaz bada, jenti banakaka datozen edo bikote bat edo 4 pertsona edo zer dan, inoiz ezin izatezan dabila parte hartu honetan ekintzetan. Eta orduen saiatu garana da, aurteon, uztaien eta abuztuen aterako dugu zen programadetako bizitze guztizek, jentiek banan be hitzeko aukeri izatie. Ez egoti bakarri zuzen dute taldientzako. Ze holan itzen dalakon askoz begizau demokratize daukun eskaintza turistikoe. Orduen, lehenengoko produktu daukuna da gaztelugatze. Zelan ez, gaztelugatze da momentu honetan ez egunen nadan errekurtzue Bermion eta Euskadi mailan izango nuke. Eta orduen, saiatu garana da, gaztelugatzen bertan be, hori loturi dagoena Bermiogaz, Arrantzigaz eta Etxosugaz, hori dana bizita batzuen bidez, argi gelditzutie eta gero eraberien bebai izati punto bat, nondik aldan zabaldu, badakun eskaintza guztize eta jentiek parte hartu alizateko. Orduen, eukiko dugu uztaien batetik abuztun 31 egunero igiritze informazio puntu bat bertan, goizeko 10:00 arratsaldeko 4:00 eta gero iraileko asteburuetan. Eta bertan egongo diez azalpenako moten, euskeraz eta gazteleraz, gero, badauen aukeri beste hizkuntza baten ingelesez edo frantsesez hori moldatuko lekiden momentuen, bentsate bai gitzen dugu bermatu euskeraz izango dela ordo puntuetan eta gazteleraz erdizetan, eta honen bizitzen donen azalpen mamine izango da azalduti apurbet inguru guztize gaztelegoatzena bai lotutie Bermeoko beste eskaintza guztizegaz. Eta, dakizuele zora gertzituten da, errezerbak ez bizitentzako baizik eta gaztelugatzera jurnalizateko, web orrialde baten bidez egin behar da, aforu kontrolateko apurbet. Gero, beste alde batetik, komenta, bigarren errekurtzu bizita izango dena dela arren kontzerba lantegizek.
Honekaz bizitzekaz hasi ginen aspaldi arrainazokan barruen, gero komplike egin ziren gauzek, ez da erreza fabrikek igiritzi eta orduen hor bai eskertu behar dugu zelako esfortzu egiten dauen kontserba lantegizek igiritze egoteko, eta ganera bebai euren gandik plantiezan martxan imitzi hau programi uderako, eta orduen egongo da, aste azken guztizetan kontserba lantegi bet bizitatu ahal izango da. Orduen, bizitzek egongo diez gidari bategaz, eta Bermibuseko lamerako geltokitzik asko da. Ze jasangarritasun horretan guduna da aldan neurri zen, transporte publiko erabiltzi. Orduen, batzen dugu jente, amaikela orden gitzea hoetan, Bermibusen geltokitzen lamerakuen, eta guez kontserberara gidari bategaz. Eta gebretan egiten dena da, kontserba lantegiz bizitze, eta gero azkanetan egiten da bertako produktuen kata bat. Eta horren prezizue izango lekiden 8 euro pertsonako. Eta horretarako errezerbak egin behar diez Bermeoko turismo buleguen. Eta bizitatuko dizen kontserberak izango diez Arroiabe, Zalika, Zerrat eta Zaio. Orduen, honek izango diez eguazten guztizetan eta 3 zapatu. Egutegi bete eta foietuen atzeko mandan eta bertan dau imintze basagunetan non izango dizen bizitzek. Gero, urrengoko errekurtzu bizita izango dena da arrentzalien kofradize. Hor bai egin dabe bai esfortzu oso ona, zebertako zaregineketan eskatiek izango diz gidarizek, eta formakuntza bat jaso izan daue, bai izateko, euren ezagutze guztize bertan azalduteko, klaro, ja, euren lana beste bat izango alez bizitze honekaz, eurepe prestatu egin direz, eta gure ustez oso lan garrantzitsu egin daue. Orduen, hone bizitzek arrantzalien kofradizen izango diez barikuetan, eta zapato batzuetan. Kontzerberi ez dauen asteburuetan, egongo da kofradize. Orduen, hemen behago izango da bizitze bat, endona eurek azalduko dauen zentzen lana batez bajureko arrantzakue, zelako lan itzen dauen eurek, eta gero bizitze hostien egongo dana da bai beste produktuen kata bat. Zamen oso garrantzitzu da, arrantzan eta danan baguzen, da jateko, azken baten, orduan bat zanin bide. Orduen hori izango da 8 euroko bizitze bat, eta errezerbak egingo diez Bermeoko turismo buleguen bai. Gero, urrengoko errekurtzu bizitatu izango dana programa honetan izango da Basalanez Arrantzalien Museue. Arrantzalien Museue, da denporak egiten daruna atune eta itzozu eta arrantzako gauzek azalduten, eta orduen adostu duguna da martitzenatan, goizeko 10 erdizetan, egongo dela bizitze egitatu bete Arrantzalien Museuen, bai zuzendute batez be atunen arrantzari. Atunen arrantzari bai hemen bajuren, zein alturen, eta hori izan da hildue, eta izango da gidari bategaz, eta prezizu izango da 3,5 euro pertsonako, eta errezerbak bebai kasunetan turismo bulegoen egingo diez. Bai, ordainketak bete egingo diez parte hartzen dizen errekurtzuetan, bale? Eta gero, bebai, klaro, okintze dakun portu, okintze dakun kostie, itxasora urteti da, jenterik izen gustaten datxonaz. Horreko moten dago esperientzia aktibo bape bai, ez da. Eta nahiz eta dako agusen herriz den enpresa gizau itxasora urteten dizenak, lehen komenta duten moduen, diez enpresa bi itzen dauinak egunero urten, independentemente dezen jente dauen. Eta horrek diez batetik egaluze, eta igiri berri dan Beio Bizkai katamarana. Orduen, honek batagaz edo bestigaz egunero dauz irteerak, eta irteerak digez Gaztelugatzera edo Izaro Elantxobera edo bai errekara, posible izango lekidena, eta hemen kasuen errezerbak itzen diez zuzenien eurekaz, euren webguneetan. Eta gero, honek ekintza guztiezeketan parte hartu ezkerotori dana, ze hobeto, taberna batera edo terraza batera atxutie, eta pintzo bate atunena zan. Orduen, Bermeoko 25 taberna parte hartuko daue pintzo batzuk atunenak eskaintzen, eta okitzen egunero bebai atunen pintzuek egongo dizena identifiketa Bermeotuna World Capitalen logugaz eta bar. Prezizuek hemen kasun librik izango dize, pintzoaren arabera izango dizelakon. Eta hemen kasuen, erabiliko dabin atune da freskotan bada, kofradiko edo marki edana Bonito del Norteko hori,
edo kongelaue bada Bermeoko atuneruetako atunegaz, eta kontserba padizen Bermeo Tuna World Capitalen parte hartzen dauen kontserberan produktuaz.